Egunon, nire izena Lukene da, Azipat elkartetik nator, gu izan gehan eta beste bi lankide Ainara eta Pakita izan gehan pixkat planan nondik norakoak Lourdes eta Tolosako bizarrizatzukin koordinatuta markatu ditugunak eta pixkat prozesu, plan batek eraikitzia, plan baten eraikuntzak dakan oinarri guztik adostuta, hori pixkanaka eraikitzen jungean taldetsua gugea, eta aurkezpen hau, azkenen da, plana ja onartuta daunez, udaletxetikan ja onartutzat ematen da daunez, berutziz egun beharrezkoa, zuetako asko izan zehazte plan honen eraikitzeko prozesu hortan elkarrizketak india, inkestak eskatu dia, parte hartu indezue, eta interesgarria dut zegoen da beharrezkoa eta zorgen izuela zueire bai, devoluzio txiki bat, prozesu honetan zehar hartu ian erabakik nondik noa joian, da nola ikuan prozesu hori guztia. Orduan, egia aurkezpen honetan ez dela nahi, ez da unek egin luzatu, eta, nahiko aurkezpen motxa, labur biltzen nola jundan prozesu guztia, eta, momentu honetan, ja behin onartuta daunetik, mendikan aurreagokoa ere bai, nola jundan pixkat hitzeiteko. Azkenen planteatu o preparatu deuna Tolosako adikzion prebentzioako tokiko plana, tokiko plan batek azkenen helburutzat daka adikzioi dagokionez binta sektore ezberdinean koordinazioa eta planifikazioak eta elkarlaguntzako elkarlanak biltzeitun txosten bat, biltzeitun proiektu bat, biltzeitun ekimen bat izango litzake tokiko plan bat. Eta honek azken finen, prebentzioko arlo esku hartzetan efikazia eta efizientzia indartu eta baita positiboak. Izateitu, azkenen badakaulako joera bat edo badakaulako dinamika bat sortuta, bakoitzak bere alorrian, bakoitzak bere ambituan, bakoitzak bere lan eremuan, behai ondo nahi dutze zaiona, o bete intentzio honenakin, planteatzeitu proiektu batzuk, programa batzuk, eta bar. Orduan, irutzegu tokiko plan bateko, herri mailako indako plan estiloko batek, asko hobeto biltzeitula, asko hobeto jasotzeitula bai demandak, elkar laguntzeko aukerak bai asko zaundito diala, zuen arten de bai ezautze zehaztelako, eta honek azkenian, efikazia eta efizientzia ere bai, hobetu iteitula. Diagnostiko bat intzan, pixkat, zentratzeko batzuk bai berri bazaudu ez eta pixkat ikusteko nundi joan hau dana, diagnostiko bat intzan bere garaian, hortako bildu genitun datu soziodemografikoak, tolosakoak, nola tolosantzako indan plan bat dan, bildu dian datuk izan dira Tolosako datua. Tolosako herritarrak emandako datuak, Tolosako eragileek emandako datuk, Tolosako, talde ezberdinak emandako datutatik jasotako argazki bat nahi genunin, eta hortako bildu genituna zan, badatu soziodemografikok, udalan errekurso ezberdinak inda bai harremanetan jarri ginen ikusteko ere bai adikzioekin, konsumoakin, ze itia zeken, zerrez, batzuk totalmente identifikauta zeken, beste batzuk esatzen etzuela horratzen da bai atera dira gauza ezberdinak. Bakoitzako, eragile bakoitzako, talde bakoitzak, egindako prebentzio ekimen laburpen bate bai biltzea lortu genuen, hemen azkenen asko esateguenako asko adierazisuenak beti dira ikastetxiak, prebentzioan alorrian, ikastetxia egitea pixo honditan jartzen zaiola, eta ikastetxek izan zian ekimen gehienak plantatu zituenak, ekimen lanketa gehien adierazte zuenak ikastetxek ziala ikusi izan, eta datu kuantitatiboak eta datu kualitatiboak bildu genitun. Eta ontako intzian, elkarrizketak, galdera sortak pasazian eragile ezberdinai, elkarrizketak genitun eragile ezberdinakin, eta talde eztabaidak bai intzian, sektoreka banatuta. Osasun arloko nintzen talde eztabaida bat, hezkuntza arloko nintzen beste bat, bolondresak nintzen beste bat, eta gero hortikan genuna zan, planan elaborazio batea jo genuen. Bertan, komentautakoa, bildu genitun datu egidanak genitun idatzi eta plasmatu txosten batian. Eta txosten horren eta bertatik anetatako datuk edo ondorioak aurkeztu genizkizuen zuetako batzui, urriako 22 genuen udaletxeko plenareton genuen aurkezpenen. Egia da, datu horiek adierazteakon, interesgarria dituzte egulare bai, momentu hortan bertan, askoek feedback bat pasatzen iguen, esaten honekin hau ez, porque hau ez pixkat gauza batzuk etzian oso ondo ulertu,
adostu inginen, elkartu inginen, itzen ingenun, eta batzukin inkluso bigarrengo elkarrizketa bate bai ingenun, ikusteko igual, ez ulertu bat, o gaizki ulertuko eba zaudelako. Honekin adierazten dena azkenen planan elaborazioan, ez da idatzita gelditzean, konstantemente aigala bilatzen dinamismoa. Irutzen zego adikzioan realidadia totalmente dinamikoa dela, eta nahiz da plana behare bai, 5 urteko plantamentu baten barrenen sartean, ez dela hau ingoa eta listo baizik, eta hemendik aurrea ez baldaketaketare bai, proposamenaketare bai jasotzeko aukera ongo litzakela. Ze gertatzea, urriako 22 genuen aurkezpen hortan, planteatu zian ekintza ezberdin batzuk. Guk ikuste genitunak, eztabaida talde horietan, planen elaborazio horietan, herritarrengatik jasotako kezka edo duda horietan jaso genitunen, ikusi genuen zen, bazaudela ekintza batzuk, itian proposamena ondo egongo litzakela. Orduan, norabide bat markatuta, ekintza zerrenda bat planteatu genuen, jasotare bai, zuekin indako talde eztabaida horietatik jaso genuen ekintzan zerrenda bat bezala, eta interesgarria iruditu zitzaigun, ekintza horien lehentasunak ez markatzea guk. Azkenen kanpoko eragile bagea, Tolosako plan honen elaborazioan, baina guk ez dugu ezautzen zerri ematen zuen lehentasuna, zerri ez, orduan plantatu zena zen, talde eztabaida horietan, elkarrizketa horietan, parte hartu zenuen da nahi, luzatu zuen inkesta estiloko bat ekintza ezberdinakin, eta eskatzen genizuena zen lehentasun bat markatzeko. Zer irutzen zuen lehentasun gehiena zakala eta zein ez. Horiek jaso genitun, 22 erantzun jaso genitun, eta gaur adieraztea gantozena da, ekintzan lehentasun zerrenda hori nola gelditu zen. Zueko pixkat kolokatzeko zein izan dian gehiena, botazio gehienak egon dianak. Zerrenda honen nundin orakoak eta zenbatik nahi baldin baituzu ikusi, edo grafikako lokesea, planen daude, anexo bezala adieraztea, orduan, transparentzi guztiakin dana hortxe txertatu dugu. Ez tekit ikuste zuen, ez tekit letra, bai. Ekintzan lehentasuna idagokionez, aurrenengo lehentasuna ondina zakana, esan zuen, adieraz izan azan, topagunean, kale heziketako programan eta familia eskuarte programan parte hartzen duten nerabe eta gazteekin adikzioi aurre egiteko gaitasuna sustatzeko programak garatzea. Hor pixkat ikusteana da, zaurtasun puntu bat, vulnerabilidade puntu bat dakaen nerabiakin ez egitea da, nerabiak izan diala, lehentasun gehiena markatu dituen ekintzetan, irizpide bastante kuriosua, bale? Bigarrena izango litzake, inauterien testu inguruan antolatzen dian ekintza plana jorratzen jarraitzea, bai konsumoi aurre hartzeko, baita arriskuak murrizteko ere. Hemen, inauteritan, beti egin izan duian testin, mimo-alkohol, infotren, oidanak pre-COVID. Esperantza badakau pixka normalidadea bueltatuko gara noiz bait. Eta, nahiz eta egia da lehentasunan zerrenda COVID garatzen nintzala, honei bigarrengo puntu, indarreman, lehentasun maila oso handi bat jarri zaion, geroako kontan hartu berreko realidade badala. Hirugarrengo puntu nengo litzakena da, udalerrian antolatzean ekimenak berrikusi adikzioen legia ondo betetzeuen bermatzeko, eta alkoholdun edariak saltzen o konsumitzen baia, konsumo arduratsuaren mezua indartzeko kanpaina bultzatu. Repaso estiloko bat, ez gertatzen Tolosako ekimenetan. Ekimenak zen norabide markatzen dituen, errepaso bat itea ja dauden ekintzan ingurun. Laugarrengo puntua izango litzake eskola programak diagnostikoan ikusitako beharreta egokitzia, eta irakaslei prestakuntza, materialak eta tailerrak ematia. Epe ertain da luzera ikasgeletan prebentzio eskolana finkatzeko, sustantziarik gabeko mendekotasunak, edari energetikoa, genero ikuspegia, heziketa emozionala eta bar sartuz. Hemen sartuko gina da, irakasleek eta ez taile jasoko zenuen formazio, ez askotan ikustea, intentzio asko, gauza asko diteko, baina igual falta zaigula zoze horren atzian. Orduan, formazio behar bat, bai ikuste zan, eta jake plan baten ere ikuntzan, markatziare bai formazio hori heziketa lanetan izazten antzako. Bosgarrengo puntua izango litzake, familia zaurgarriekin adikzioi aurre egiteko gaitasuna sustatzeko programa bat garatzea.
6. izango litzake familientzako osasuna sustatzeko eta adikzioi aurre egiteko ekimenak sortu, alegia kontsumo eredu erreferentzialen inguruko kontzientzia landu, kontsumoak ze ondorio dazken, zergatik kontsumoak, zer gertatzean gero, bai, ikustia beste osasuna sustatziak bai, adikziotan bai dakan zer ikusia azpimarratzeko. Gero, izango litzake 7. Herriko gazte lokaletan adikzioi aurre egiteko edo eta arriskuak murrizteko garatzen den programaekin jarraitu edo eta indartu. Hau da, programa bat markatzen, udaletxeak aurra eramateu programa hau, eramate zuen bintza programa hau herriko lokaletan gaztekin esku hartzezan. Askotan aitzeki bezala hartzen ez, inauterik edo festak, hor bat zeuden puntu kritiko batzuk, nun esku hartze horiek lideratuta zeuden. Horrei importantzia emanez, ekintzan zerrenda honetan sartu intzan. Hezkuntza zentruetan arriskuta zaurgarritasun bereziko adingabeak goiz detektatzeko esku hartzeak indartu, la prevención precoz, prevención temprana, askotan bai fijatze galako, ite galako lanketa asko, o ezautzeian lanketa asko finkatuta duelako DBH ez derrigorrezko 2. hezkuntzan. Hezkuntza askotan zaurgarritasuna o vulnerabilidadia, lehentxi hori bai identifikatutea, horrei dagokionezko puntu bat izango litzake. 9. mai komunitariotik gazteak antolatzen dituzten aixialdeko jardurak bultzatuta sustatzia. Herri mailako mai komunitario bat eratu, birmoldatu, formulan bat hortikan aber asmatu formulan batekin aber identifikatu o behar hori nola zehatzia. Eta hor jarraituta ere bai, 10. puntuan, nerabeekin osasunerako hezkuntza koordinatzeko erakunde arteko mai komunitarioa indartzea eta mantentzea. Ikustena da badagoela identifikatzeala behar bat komunidade aldetikan zerbait inberdala, o zerbait nahi dala, bale? Eta horregi ematen zaiona ere bai garrantzi hori. 11. izango litzake herritarrei adikzioen eta mendekotasunak tratatzeko baliabideen berri ematia. Askotan badaude, baino ez tekigu noa jo, o ez tekigu nundik hasi, edo askotan, pixkat galdutare bai sentitzea alako jendia momentu horietan, eta berez baliabideak badaude. Baliabide asko badaude, eta baliabideak ez baldin badaude, igual badaude beste alor batzutan beste zerbait sortzia. 12. izango litzake adikzioen fenomenoai erantzun bateratua emateko beharren inguruan Tolosako herritarrak informatzeko eta sentsibilizatzeko kanpainain. Kanpaina honekin azkenen bilatzeana da, herritarrak herri bezala edo komunidade bezala erantzun batiteko, markatzia informaziotik eta sentsibilizaziotik ekintza ezberdinak markatzia. Tabakoan erabilera prebenitzeko programak eskaintzia, kontsumo hasten den garaiko neskamutilei, 12-14 urte bitartikoei, más o menos, hor daolako markatuta, eta puntualki bestelako gizataldei ere gazte ikasliak, gazte langileak, heldu zaintzaileak, heldu langileak, 14. izango litzake planaren urteroko ebaluazioaren planifikazioa gauzatzia, alegia plana proposatzean momentutikan, interesgarria hori bai ebaluatzeko aukera ukitzea. Adierazteana da, urteroko zea bat itia. Urteroko ebaluazio txiki bat itia, urte hortan indako ekintzak eta zenolako erantzun pixu eukigun ikusteko. 15. izango litzake jaien da bestelako aisialdi egunen testu inguruan IKT-ak ere erabiltzea, alkoholaren eta bestelako sustantzien kontsuma prebenitzeko edo eta kontsumo arduratsuaren mezua helarazteko. Batez ere nerabe eta gaztei zuzenduta, baina tarteka helduei eta adinekoei zuzenduta ere bai. Honek ituna azkenen lanketa hori, nerabetikan pixka datera eta helduntzako ere bai planteatu. Eta 16. Nahiko sorpresa izan da, postu honetan gelditzea, COVID-ak adikzioetan sortzen duen konsumo ereduan izan duen eragina aztertzia. Ikusteana da, COVID-an agerpena gauzak asko aldatitula, egia sozialki denbora librian gestiluare bai ezberdina dela, eta aldaketa batzuk sortzen nahi diala, o sortuko iala. Ordu, puntu bate bai plantatu zen honen inguruko hausnarketa bat iteko, honen inguruko aldeketare bai iteko, eta, emantza jontokila izan zen, plantatu zen ekintzetatik azkenengua. Baina, presente dugu bintzat, así que ez da... Hauek dia planteatzean ekintzak.
bale, 16 ekintza zian, eta, bueno, hau izan da, atera dan ordena.